ikuspegi ezberdinez, bete dugu maila, kasu praktiko desberdinez, eta horretarako ba, udal desberdinetako, udal ordezkari politiko desberdinak ekarri ditugu, eta teknikaria, ze kasu honetan, teknikaria da, eta horrek ere esan nahi du zerbait. Desberdintasunak, desberdintasunean eman jarri nahi dugu arreta, ba horrek nolabait anistasuna ere mai gainean jartzen digulako eta hortik begiratu nahiko genuke gaurko mai ingurua, ez? Errealitate eta testu inguruan hitzak eta esperientzia desberdinak. Partaide bakoitzari eskatu diogu kasu praktiko bat, edo esperientzia, prozesu egitasmo bat hautatzeko eta egingo dizkidan galderak kasu praktiko hoietan oinarrituz edo prozesu hoietan oinarrituz emango dituzte. Etxeko lanak ere jarri genizkien onera etorri orduko eta beraiek gogoetatxo bat egin zuten eta gogoeta hoietatik ateratako ideietatik sortzen dira gaur hemen planteatuko ditugun gaiak edo. Horregaitik kasu batzuetan esango diegu ba garatzeko ideia bat edo beste gehiago, pixkat aurrelanketa hortatik abiatuta. Eta bueno, ba aurkezten hasiko naiz. Hemen nire aldamenean danok ezagutuko duzu, eh? Ez ditu Mujika, Zaldibiko zinegotzia eta bueno, prozesu abiatu zenuden, orduan alkate gisa zenbiltzan, ezta? Izarra Urdaieta, Segurako alkatea. Pili Asteazu, Asteazuko alkatea eta Asier Baglieto, Asteazuko partaidetza, berdintasuna, gazterian, istasuna, tratatra, ez dakit baden bat astuko zitzaidan, teknikaria. Liburu zain. Liburu zain. Bale, ba, pixkat hautatu dituzten esperientziak, dira, bueno, Asteazuren kasuan, Soka Gazteone Asteazu, Seguraren kasuan da, Segurako jatorri askotariko emakumeen bizi esperientziak eta gizarteratzearen prozesua, eta Zaldibiren kasuan Ertzetik Erdira, espazioen sorkuntza antolatzen. Eremu desberdinak eta arlo desberdinak hartzen dituzten egitasmoak dira, eta hemen ere nabarmendu bapiskate, anistasun hori, ez? Orduan, solasaldiarekin hasi baino lehen, esango diet bakoitzari, bueno, ba, prozesu hori, pixkat laburtzeko, ez? Zertan datzan prozesua, eta pixkat ze beharretatik abiatzen dan, eta ze helbururi erantzun nahi dien. Handik hasiko gara, Sokatik? Azteko, bueno, Igorre itzaldia entzun da, egia esan alde batea, postu gera xitabio komentatzen zeren, hau prestatzeko momentuan baitari izan da gutzako reflexio momentu bat, eta gauza asko partekatu ditugu gure artean, bizkat Igorrek esan dituna, eta gauzak zalantzan jartzen dizkitzu zure buruari ere bai, eta uste duzu zerbait dotorea iten naizela, baina zirrikitu asko da, azka guen dikani ikasteko. Bueno, Asteazu, bueno, herri txikila da, 1560 biztanleko herri bat da, eta bueno, gu udalean talde gisa, ba, 2011an sartu ginean, ba, erronketako bat zan parte hartzean. Ikuste 2011ko hauteskunde guztitan eta behiratuko bagenitu edozein herriko programetan parte hartzea izango litzake hitz gakoa eta izarra, ordun. Eta denok hasi ginean zerbait egin nahian. Egia da gero ordun baita ere aldundiak emantzigula marko bat, ez? Hoi lantzen hasteko. Eta hasi ginean behintzat gu bizkate prozeso puntualak egiten gaika eta zehatzen. Ikasketa bat izan zen denontzako. Baina denborarekin konturatu ginean zerbait ba Igorrek aipatu duna puntualitate horretatikan prozesura pasatzez baginean itxezian prozesuak sortu, bukatu, jazta ez da. Nik ikasi nun ikastaro matean prozesuak inbertzia laula, ireki eta itxi, ez, hoi ikasi nun. Baina, momentu batean, hausnartu genuen hori, prozesu izaera bat behar genuela. Gure herrian, egin genuen hausnarketa bat zan, gure herriko gaztekin, bere ibilbidean, ez, adibidez, ba, eskolak eta duen garrantzia. 12 urteko eskola bakarri dakagu, 12 urtekin denak bilagonara joaten dira. Eta hori oso garrantzitsua da, eta eragin handia du gure herrian.
herri handigo batea, lagun berrik atraktibogoa da, asko ze, ez, area eragin. Orduan, esaten guk landu behar genuen herriarekiko atxekimendu bat, ez? Eta nahi genuen zerbait sortu prozesu bat modu iraunkorrean iraungo zuena eta beraiekin lanean hasi ginen. Hainbat buelta eman genion, nundikan abiatu, zer, nola, baino helburu nagusia hoizan, ikasi dezatela herrian parte hartzen, oitura bat izan dezatela, beraiek hori sujeto izan zizatela, ez da? Eta ez ginen modu praktikoan, ba, igual ba, aixialdia eren antolaketan, ba, lagunduz beraien esku utzi eta beraiek antolatu dituzte. Ordun antolaketa horretan ba, bere ardurak hartzea eta hori modu iraunkor batean sendotzea eta bar, pixkat hori nahi izan dugu sistematizatu. Pixkat haien hitza, gaztetxoien hitza baita ere, ba, komunidad izaera hortan aitortzea. Bueno, daramagu 2020 eskero prozesu hontan ikasten nahi gea, gauzak egin ditugu gauz batzuk ez digutenak funtzionatu, eta ikasketa horretan, orain gaude ja beste momentu batean. Oso kontuan hartu ditugu herriko talde eragileak, gu talde bat sortu dugu denekin, daude Gaztelekuko hezitzaileak, dago eskola bertan, dago udala, dago kulturako teknikaria. Sortu dugu taldetxo bat eta egia da, asko zaindu dugu hori, baina irurtean modu iraunkor batean mantendu dugu eta mantentzen da eta biltzen gea. Eta dana nik ez hitzaiteko pasako jota xirik zen gu bai dakagu. Izar bat, hortako asko lagundu diguna. Bueno, eskerrik asko. Gaur egungo erronkak planteatuko ditut pixkat zertan egian irurten ondoren, ez da? Ze irurteko ibilbide hortan egia da asko zaindu deula sujetu bat sortzia, ez da? Gaur egun sujetu hori batez ere da proiektuak gidatzen duna eta da gazteekin lanean aitzen dian eragile desberdinak, Gaztelekua, eskola, guraso elkartia, eta bar. Eta hoiekin, bueno, ba, bidian ikusi ditugu bueno, ikasketa prozesu bat izaten ari da guretzat eta ikasten da hanka sartzen. Eta horren hanka sartu dugu eta Olentzerori gutunak egin ditugu eta ikasi dugu hortik ere, ez? Eta gaur da momentua pixkat hiru ardatzetan eraigian lanean, ez? Alde batetik parte hartzean sakontzen, parte hartzea ez dela galdetzia zen nahi duzu, bezik eta gu hori sortzia dala, ez da? Ardura hartzia, implikazioa, bai? Eta egia gure burua formatzen alde hortatik, aigera baita ere esperientziak sistematizatzen, bai? Errepikagarriak izan daitezen eta irizpide batzuk egon daitezen jardunalizateko eta ari gera baita ere komunidadearekin harremana sendotzen, ez? Ba, guraso asanbladak ohitura bihurtzen, aurre eta gazteekin asanbladak, herri osorako ekintza simbolikoak eta aurrera begira gure erronka bada zeoain egiten dugu politika hau egiten dugu eragileek zuzentzen dugu eta aurre eta gazteek oraindik ez daukate ba, nolabait egitasmoaren ikuspegi oso hori, ez? Eta ez dira parte, nolabait talde eragile horrena, baina gure erronka bada nola egin beraiek parte, eta nola hartu beraien hitza aintzat, eta beraien moduak aintzat, baita da, ez? Zondo, segura, izarra, zuen kasua. Bueno, gure kasun, ba, pilika ipatu duen bezala, 2011-tik baita parte hartze prozesu ba, puntual batzuk gauzatu dira herrin. Eta, bueno, ja iristen da momentu bat, ez? Oinarri bat finkatzen juten jungeana edo. Eta gaur egun ja, ba, pixkat pertsona kontutan hartuta eta ni bakoitzetik atera nahian, ba, prozesu desberdinak eman ditugu martxan aurreko legealdin. Helburu noski da, ba,
herri oso batea iristia eta komunidade herri, bueno, 1.370 biztanleko komunidade bat osatzia, eta hortako ba oinarri hori finkatzen joteko, ba adin desberdinetako eta egura desberdinetako jendeakin ba parte hartze prozesu puntual horiek itxia, gero ba osotasunean herrik egunen baten ba funtzionatzen hasi alizateko naturaltasunez, ez? Orduan ba aurreko legealdin gaztekin ingenun, eta bueno, horrek ja hor lortu genuen gazteak eta udalan arteko harremanoi gertugukua izan zein, eta beraiek bai ba orain guregana lasai etortzen dira eta gu beraiengana joeten gea, eta bueno, hor pixkat sortu da harremanoi. Umekin ingenun baita, ba gaztelekuan bidez, eta bueno, gaztelekuko eredu berri bat sortuz, eta bueno, horrin da lanketa bat. Eta bueno, orain ja asteragoaz adinekokin baita ere. Eta justu urte hontan indegu udaberrin hasita jatorrean hitzeko emakumeekin. Garbi geneukan, bueno, hor utxune handi bat zeon oski, eta garbi geneukan 1.470 pertsonako komunitate hori sortzeko, ba beraiek egizan ba oso bazterrian zerela, ez? Eta erdigune horta nolabait inguratzen lagundu behar geniela. Eta, bueno, herri askotan bezala seguran erdigunia plaza da, hor egiten da bizitza guzti, orduan, ba, bueno, ba, hasi gaitezen jende hori bai plazara inguratzen. Orduan, bueno, identifikatu genitun, bueno, herri txiki baten erresa, eta, bueno, errolda hartu genuen, hoi bai, laguntza behar genuen, hau itxeko, ez jakintasunetik, ez gaitasunetik, gure politikarion ez jakintasun hortatik, ba, parte hartze prozesuk aurrea eamateko, eta klaro, prozesu bakoitzak bere izaera daka, ba, parte hartzen duen horrenan arabera, ba, gaztekin modu batea, adinekoekin beste modu batea, ba, bueno, oi pixkate aztertuz, eta gero prozesu behar juten da erakusten, ba, hemendik bagoazo, ez, ba, aste asukok esan duen bezala, ba, epa, hemendik ez goaz ondo, eta honi buelta eman behar diogu, ez? Eta orduan ingenuna izan zen, bueno, Elhuyarrekokin, hau Elhuyarrekokin indeu, beraiek lagundu digute, Eli teknikaria ibili dagukin bueltaka, eta gero ba, zorioneko Aitziber Eguzkitza, egon da hor, ba, makina bat, gai hauetan, eta asko lagundu digun. Eta egizan, Igorri entzuten nionian, ba, momentu askotan arro sentitu naiz, ba, gure prozesuk, ba, nitik gurako hoi, ba, ustez nahiko txukunea mandu, noski utxunek baditugu, baina hoi albideratu du baitare ba, laguntza profesionala izateak hoi aurrea eamateko, gu ez ginean gai izango, inundik inoa. Orduan ingenitun, ba, saiatu ginean nahi genuna zan, bat ipat, bueno, gero esplikatuko du prozesu nolen genuen, ba, urrengo galdera no datorre, baina nahi genuna zan, beharrezko ikuste genuna zan, emakume hoiek, nolabait lagundu ahalduntzen erdira inguratzen joteko, eta ze behar beharrezkoa da dugu beraiek ba, parte hartzaile aktibok izatia, ez? Eta hortako ba, bai behar zuen leku seguru bat, eremu seguru bat, eta beraien erritmoa jutia. Eta, bueno, hortik indeu, gero sakonduko du pixka gehiago, parte hartu dugu bai, bai beraiek, udalak, eta gero, ba, esan deten bezala Elhuyarren laguntza izan deu, eta, bueno, poso ise pixkat. Gero geixo. Bai. Ez ditu? Zaldibin garatu deuna ertzetik erdira prozesue izan da, eta, bueno, oinarri dauke, ba, herriko plazan eraldaketa diseinuan, ez? Arkitektura diseinun. Eta hor, ba, bueno, inna izan da, modu, ustez gure iritziz behintzat modu eraldatzaile batetik eta pixkat oinarritu da ikerketan eta esperimentazion, ez? Bueno, ez dakit aspaldi Zaldibin izan zeate, bueno, Zaldibin bai, Zaldibin gare, baino plazan, eta bueno, hor bai, ba, plazan eremu berri bat sortu zaigu, pixkat udal eraikina desplazatu edo indalako, eta bueno, eremu berri bat aurkitzen andalako. Bueno, horra, azaltzen da, gutxi gora bera. Eta orduan, ba, bueno, badakigu ez, ba, arkitektura, irigintza, ez, ba, oain arte zautzen degunak behintzat,
Ba, bueno, askotan desberdintasun sozialak, kulturalak, ekonomikok iraunarazi egiten ditula, eta orduan ba, ez gendun hori errepikatu nahi, eta ba, beste modu batea landu nahi gendun hau, osea, ba, bueno, dano dakizuen bezala herri txiki baten plazak dauken garrantzikin. Eta orduan, ba, bueno, hainbat aditun teoritan da oinarrituta, garbi genduna zan, bilatzen genduna zala eragile mota desberdinen lankidetza, parte hartze aktiboa eta horrekin alduntzeoi edo sustatzea, eta gero baitare, ba, arkitektura fakultatentzako, ba, bueno, baliagarri izan zeiken lanketa bat, esperimentu bat itea. Orduan, hiru fase izan ditu prozesuk, da, bueno, egia da, askotan, ja, nahi ditzen gauza diela, baina, ba, aspaldia eginen. Eta egia da gero olako lanketak, ba, ondoren, zea hobea uzten dizula, baina, eta, bueno, mezi dula alegia epeluzeko lanketa otan sartzea, ez? 2000, hiru fase izan zitun, orduan, 2022ko, iazko urte hasieran hasi zan nola bai, nahiz da aurrelana lehen dizetorren, eta ingendun otsaietik ekainea, lehenengo fase bat, deitu genion jakintzaren kolektibizazioa, eta hoi, batez oinarritu zen herritarrengan, bai? Ba, ingendun, hilabetero gai bat, eta, bueno, pixkat izenakin ez, ertzetik erdira, ba, ertzeko gaiak, ba, zaintza izan zen, feminismoa, eta, bueno, aurreta gaztetxoak, osasuna eta adinekoak, eta gero baitare burujabetzak eta jasangarritasuna, eta bueno, gai horiek hilabete bakoitzean bat, eta ze loturazun espazio publikoak, ba, gai horiekiko, ez? Eta hori landu gendun herritarrakin, iten gendun aditu baten laguntzaz hitzaldie, baino aldi beren tailer formatoa bik kombinatzen ginuzten, eta hor pixka bat helburu izan zen, alde batetik aitortzea, ba, herritarrai ze jakintza dakean horren ingurun, ez dauke etorri beharrik ez dakitzein aditu, ez? Osa, herritarrok egunero gabiltz plazan eta orduan jakintza hori dakeu, taldi beren hausnarketa bat sustatzea, ba, espazio publikoan da ingurun. Gero, bigarren fasea izan zen, 2022ko uztailen gauzatu zen EHUko udako ikastaron baitan gizartea bere espazio publikoen antolakuntza eta eraldaketan izenburupeko ikastaro bat, eta ikastaro horren barrun egon zen egonaldi bat, astebetekoa zaldibin, nolabait, ba, bueno, izan zala hola lehenengo agerraldie, ba, ikasleek intzutena, eta ba, bertan sortu zituzten, eraiki zituzten hainbat egitura ba, plazan edo baita ere gero leku desberdinetan moitu zienak. Eta bueno, lehenengo agerpen bat bezala ba, ikastaro horren baitan. Eta gero ja, ba, ikasle hauek beak eta batzu gehi ere bai, hirugarren fasea sartu zen, nun irailetik, iazko irailetik aurtengo ekainea kurtsoan zehar landu duten ba, plazaren diseinua, ez? Eta nolabait utopia batetik hasi zana, ba, diseinu zehatz batera ekarri dan. Eta hau fase hau hirugarren hau inda, ba, Zaldibi eta Innsbruckeko fakultaten arten, lau egonaldi indituzte tarte hortan ikaslek Zaldibin, eta, bueno, pixkat oik izan die hola fasek. Eta, bueno, nik gehiegi ez dut ezautzen, baina proiektue eraldatzaile izatez gain, fakultaten bertan ere ikaslekin erabiliduen metodologia ere bai izan da, ba, bueno, oiko arkitekturan edo hortik pixkat desberdinez, ba, azkenen askotan izaten da, bueno, ba, diseinu desberdinek eta zeinena da hobea, ez, aukeratze hori. Eta hauek abilituen metodologia izan da, ba, pixkat inklusibogoa, nun induten lantalde desberdinetan, baino ikasle guztik proiektu bera bat osatu du, ez. Eta, bueno, gero ekarri den, nahi badu inok hola ikusi, pixkat zer dan landu dutena, baino hola hitz gutxitan, hoxe izango litzuk. Osatu.
Bale, hau izan da pixka proiektua eta kokatzeko, ez? Horain ingo dugu erronda, hiru erronda, oza, hiru bloke edo aurkezten ditugu, eta bakoitzari galdera bat ingo diogu. Bueno, lehenengoarekin abiatuta. Herri txikiek badute berezitasun bat, txikitasunak ematen duen gertutasuna. Eta gertutasunak berez eragiten ditu, ba, hainbat zubi. Ez, elkarrarremanetarako zubiak, elkarrezagutu eta konfiantza eraikitzeko zubiak. Eta hautatu dituzuen prozesuek, badute gertutasunetik, badute konfiantzatik eta komunitatea zaretzetik. Izarra, segurako jatorri askotariko emakumeen bizi esperientziak eta gizarteratzea deituriko prozesuak izan duen emaitzetako bat hauxe dela aipatzen duzu. Udala eta jatorri anitzeko emakumeen arteko gerturatzea lortu dela. Eta berdinen arteko elkarrezketak eman direla. Berdinen arteko elkarrezketan. Hor jarri nahi dugu begira da, garatuko zenuke pixkat gehiago ideia hori. Bueno, lehen aipatu duten bezala saiatu ginean beraientzat espazio seguru bat sortzen. Orduan hortako, claro, parte hartze prozesua itxia guk aukera erabaki genuen, udalak erabakizun, eta beharrezko genuen beraien parte hartzea, ez? Orduan kontutan hartu genituen, ba, beraien ezaugarrik, beraien ordutegik, beraien kultura, beraien hizkuntza, eta pixkat taldekatze bat ingenun, kultur desberdinak hartu genituen, ba, pixkat beraiek ere bai ze guk hemen jaio geanok eta hemengok geanok aurreritzi asko ditugu beraiengan, baina beraiek beraien artean ebai aurreritzi asko dituzte jatorri desberdinetako. Orduan beharrezko ikusten genuen ba hasi behintzat ba, banatuta hastia, ez? Ni hortatik, ba, kulturalki banatutako ni hortatik hastia. Orduan hiru talde desberdin sortu genitun. Batetik genitun musulmandarrak, hor dazkau batipat esango dut, marokiarrak eta pakistandarrak, hor talde bat sortu genuen, beste taldea izan zen europearrak, gure kasun gehien bat ditugu, ba, oindala 40-50 urte etorritako portugaldarrak, komunidade xentia dakau, eta gero beste aldetik, ba, egoamerikarrak. Eta talde bakoitzian aliatu bat, identifikatu genuen. Zorionez herri txikitan, ba, bueno, baditxeu harreman pertsonalak beraiekin, eta bueno, nik neu ba, tak, bakoitzia manekan bat edo beste, eta orduan ba, aliatu hoiekin kontaktun jarri ginean, eta aliatu hoiekin beraiekin adostu genuen, ba, zeintzian ordutegik egokinak, espazioik egokinak, eta ja behin hoi ikusi genunean, eta hoi itzen genunean, ba, bi bidetatik zuzendu ginean emakume hoien gana, ez? Batetik aliatu hoi bea, ba, bere taldean edo bere ba intzun hor, ba, bere transmisioa, eta bestaldetik udaletik ingenitun gonbidapen pertsonalizatuk. Ingenitun gonbidapenak ba euskeraz eta bakoitzai bere, bueno, egoamerikarrai eta portugaldarrai gazteleraz ingenien, eta beste musulmandarrai ingenien arabieraz. Orduan zeon euskeraz eta arabieraz gonbidapena, ba, beraiek eunekonian ondo ulertu zezaten nora zihoazten, ze beraiek jakin behar zuten zertan zihoazten eta zeintzan udalan helburuaz. Eta, bueno, aliatua izan zen, ba, eskutitzoi itzuli ziguna, eta, bueno, ba, horrekin lotu genon. Orduan ingenitun hiru talde, eta beraiek izan zian baitare, erabaki zuenak zein jungo zian aurreneko saioa. Egoamerikarrak eta europearrak ba, eroso sentitzen, eroso gozeren, bai hizkuntzagatik eta bai danagatik, baina besteen kasun, bazeren emakume desente, inoiz aurpegia ikusi ez genienak. Orduan, ba, beraiek zian erabaki bertzutenak, etorriko zian, etzian etorriko, eta noiz, eta etorri behar baldin mazuten ere, prozesuko zen momentutan etorriko zian. Ez? Beraiek indute erabaki due hoi. Eta orduan hasieran erabaki zuen hiru bakarrik etorriko ziala, eta bueno, hor hiru aurreneko hiru saioetan nintzen, ehuneko unean ni. Eta ehuneko unean askatu zian, eta gaina helburu izan, atea. Atea hor barrundak azuen guzti. Eta gero
hortik, ba, ja, pixkanaka juntzian, ba, prozesun zehar, batzen, taldeka hunditzen, beraiek margena ikusten zuen enian. Eta horrek albideratuzun, eta Itziberren laguntzaz, intzana izan zen, saiatu, antzekotasunak aurkitzen. Ez? Beraien hartzeko antzekotasunak ateatzen. Eta hor nila baneon baitare. Hasierako aurreneko fase, aurreneko hasierako ni hortan ni ez nintzen egon. Bueno, ba, elburu zalako benetako nia izatia eta ez ikustia hor politikari bereien aurrian eta ba, muga bezala udalan kontra esateko daken hori lasai asko esateko, ez? Edo gustatzetzaien hori lasai asko esateko. Baina gero ja ni honitzen, beraiek eskatuta. Eta orduan, hor, ba, antzekotasun horiek bilatzean, baina berdinon arteko elkarrizketak sortu zian. Ez? Eta espazio seguru bat sortu zen, hor. Eta, bueno, ba, bueno, bat ipatu isa. Oso, no, ez ditxu. Ertzetik erdira egitasmoaren bidez, esan duzu espazio publikoari buruzko osnarketa egin duzuela. Lehen aipatu du horrek ere, Erik Klinenberrek Palacios de Pueblo liburuan azaltzen du, gizarte demokratikoen etorkizuna ez dela soilik oinarrituko partekatutako balio batzuetan, baizik baita partekatuko diren espazioetan. Ba, liburutegiak, haurtzaindegiak, parkeak, plazak. Gizarte gero eta atomizatu eta fragmentantu honetan, eta honi aurre egiteko irtenbidetako bat bezala plantatzen du azpiegitura sozialak Klinenberrek. Ertzetik erdira prozesuari, prozesua bizi ondoren, zein da zure iritzia honen inguruan? Prestetin liburu, baina irakorri balin barko de uste danok apuntatu dela, baina bai, guztiz bat, oza, ikusi deunak ingainea, ba, guztiz bat, ez? Azkenen, eunerokon, gure eunerokon eragina handie dauke ba, espaziotan bizigean, edo espazioi nola antolatzen dan, eta ez euneroko gauza praktikotan, baizik eta ja, pentsamendun ere bai ez, ba, honi ematen bazaio lehentasune, ba, autoa edo, ez da ginize, edo baloian, ez, futboleko espazio horri, baia ja, horrek atzetik badakar nolabait batzuk ja, sektore batzuk, ba, ertzeago sentitzea edo ja berago, ez? Beste maila batzutan sentitzea, ez? Eta ba bueno, batez ere igual lehenengo fase hortan eta, ez, ausun hartzen da eginenen jo esate gendun, nik adibidez nere inguruko, ez, adin inguruko jendea ikusten dut, ba etxea erosita, jo, ezen, ba, buelta, ze altzari jarriko itun da, nola antolatuko duen da, ez, norbere etxea, baino, gero adidez, ze denbora gutxi pasatzen deun, ba, denona dan espazioien ingurun izketan, ez, edo ze nola pentsatzen deun, bueno, gure etxea bada okiula guri irabakitzea, baino, baino kalea, ez, ez, da, jo. Eta orduan, ba, bueno, ausnarketa horik ibili egin uzten eta hori oso interesgarri izan da itea. Eta gero, jo ba, ikusi deuna, ez? Eta adibidez, eraiki, ba, plazan eraiki dien hainbat egiturakin eta gaur egun egoandik ikusten duzu, jo ba, badaude adibidez, betiko banku batzuk, ez? Ba, ba lau, iru pertsona edo lau kabitzen die, banku hoik dare alde batea behi da, beste banku edau ja apartego, edo aldi beren plaza berdinen ba, beste banku bat, beste mota batekoa, altura desberdinek dauzkena, dauken orientaziogatik, ez, ba, jendea erakartzen duna biltzea eta ez urruntzea, osea, altzari batek beak, ba, ze eragin dauken gero, harremanak, hor jenden arteko harremanak sortzeakon edo, edo aldiz banatzekon, ez. Eta bueno, apiskat ba bueno, bat egiten du ze horrekin, epa, begirada horrekin eta gutzako importante izan da, ba herritarrak ba horren ingurun ausnartzea eta kontu izatea ta. Pilita Xier. Soka gazteon astea zu egitasmoan, azpimarratzen duzuen indargunetako bat, hauxe da. Gazteen beharrei eta harremanei garrantzia eta lehentasuna ematea. Era berean baina, kontraesan bat jartzen duzue mai gainean. Beharrak ulertu eta harremanak eraikitzeko denbora behar da.
eta horrelako prozesuek sakoneko elkarrizketak behar dituzte. Eta denbora horiek askotan kontraesenan daude prozesuek, beraiek eta parte hartzaileek behar duten emaitzen askartasunarekin. Bueno, mamitu ezazue ideia hau eta egoera horri nola erantzun dio zuen konta. Bai, nik uste hau landu genunean konturatzen naiz oso ikuspegi kritikotik ari gera, baina benetan guretzat oso prozesu polita izaten ari da, eta bizkate gaztetxoekin lotura horiek sortzeko eta ematen ari da. Baina ikuspegi kritikoa beti mantendu nahi dugu zeren. Aurreneko galderetako bat da prozesua nondik abiatzen da. Prozesuak abiatzen dira udalaetekan. Ez ditugu jasotzen gazten beharrak, haizu udala, behar dugu udalak planteatzen ditu. Eta nik uste hemen aipatu diranak ere ba, berdintasun, oza, guk ere herrian plaza berriain genuen, guk abiatu genuen prozesu parte hartzailea, nola antolatu plaza, nola... Eta, gero oso emaitza interesgarria dira, egila da, jendeak asko daki eta asko aportatzen du, ez? Eta zeakoak atzerritarrarekin ere, orain txaiga mundu bat, asteasun proiektu bat lantzen, eta egila da, jasotzen dezuna, igual da gehiago, ez, ematen dezuna baino, eta esan dezun koreografia hori lantzeko ikasi behar dugu. Gure kasuan, soka antolatze hortan, oso garrantzitsua izan da talderagilearen sorrera. Talderagileak garrantzi izugarria du gaztena iristeko momentu horretan. Ezin da udaletik pum, salto hori. Gaztetxoentzako udala leku arrotza da, itxia da, ez diote ezer esaten ez da, festetatik aparte, udala ez da beharrezkoa, beraientzako, hori errealitate bada. Orduan, guretzako hemen antolaketa honetan taldera gila gaztekin harremana duen talde horren zaintza, horren beharrak entzutea, hori lantzea, denbora ematea, bakoitzaren erritmoare ez da berdina izan. Eskolak dauka erritmo bat hau txertatzeko momentuan, gaztelekoak daka beste bat, eta guretzako hori izan da oso garrantzitsua. Zaindu dezagun bakoitzaren denborak, denok gero eskueman da jarraitzeko, bestela oso erreixa da bat zintzilikatzea. Eta ia prozesua ez da berdina izango. Zegertatzen da, ba, denboraren kudeak eta hortan, eskaeretan, administrazioan denborak eta ez, besteak eskatzen dituzten denborak hor talka izugarria egiten duela. Asi, jarraitu bestela egiten goi. Ez nik uste pixkat. Esaten izinean aritik, ez? Ze garrantzitsua izan da nahi ez talde eragile hortan gu hoiek nolabait sortzeko denborak eskaintzia, ez? Lehenengo aldiz elkartu geha gaztiakin lanian aigean eragile desberdinak eta jarriak gaztiai begira eta jarriak gure lanai begira, ez? Eta esan da, ostra, nola nahi dugu izatea hemendik hiru urtera topatuko deun herria, ez? Eta hor ja hasten da talde bat sortzen, ez? Edo talde hortako bileretara iristeganean lehenengo tarte bat egitea nola gaude, nola gatoz? Eta igual gaude porroinda. Eta orduan porroinda baldin bagaude ezin geha jarri. Ba, horrengo deu plangintza eta iritsiko ez dakit, ez? Gaur lehenengo tarte bat eskainiko dugu gu izateari, ez? Orduan, olakoak, ez? Edo adibidez gazteekin nundik hasi, ez? Eta guretzat, argilea zan, beraien lehenengo demanda zan, beraien aisialdia nahi zuten antolatu. Orduan, bueno, hori izan da nola bait, eskaini diegun plazarik garrantzitsuena. Baina gero guk udal bezala eta talde eragile bezala nahi ditugu beste eduki batzuk nahi ditugu mai gainean jarri, ez? Orduan ere, nola bait, gu horretara iritsi, eta esan nahi zuek, guk udaletik eta herritik, hau eta hau nahi dizugu planteatu. Nahi dugu zuek ere hitza eukitzea eta ekarpen bat egitea komunidadeari, ez? Orduan, bueno, badago hor denbora bat eman beharra gu hori sortzeari, eta liberian dator,
bueno, ba, presioa nolabait, ez? Emaitza batzuk, zerbait tangiblea lortu beharra, diru laguntzaren aurkeztezun proiektuari erantzun beharra, udalak ditun denborak, ez? Nola kontraesaten dian prozesu baten ikuspegiarekin, ez? Ze prozesu batek ez du lertzen ez aurrekontutaz, ez hauteskundetaz, ez. Orduan, hor badago lan bat, ba, dialogo hori eraikitzeko, ez? Guk esate genuen, osea, nolabait, batetik prozesu ikuspegia mantentzia beti, ez? Zatia, hau ez zaitu duain deitu eta gero hauteskundeak datozenean ikusi, prozesu honek jarraipen badauka, ez? Guretzat estrategikoa da, mugak ere aitortzia hasieratik, ez? Zatia, bueno, ba, aurrekontuak tokatzen dianean gelditu beharko deu. Edo gure aldetik hemen muga bat egongo da, ez? Edo denboretan eten bat egin beharko deu, ez? Eta zintzotasuna eukitzea hor, ez? Bakoitzak bere mugak agertu alizateko, ez? Bueno, ideia hori hartuta, ez? Horrengo blokeari hasiera emonda, emongo diogu. Prozesu komunitarioak beraiek arnaz luzeko ibilbideak direlako, ez? Ba, zergatik gu hori sortzen denbora hori eskaini behar delako, komunitatea protagonista egiten duten prozesuak direlako, eta komunitatea boteretu, ahaldundu eta artikulatu egiten dutelako, ez? Eta horrek danak behar du bere espazio eta bere denborak. Erronka nagusia da, ertzean daudenak ere, erdigunera ekartzea. Izarra, seguran garatu duzuen prozesuan, kalitatezko partaidetza sustatzeko gakoetako bat, jatorri askotariko emakumeak prozesuaren diseinuaren parte bihurtzea izan dela diozu, eta prozesuaren azken faseetan emakumeekin beraiekin diseinatu dituzuela. Zein izan da ibilbidea, noiz eman da parte hartzetik, parte izateko urrats hori? Bueno, hemen ja aipatu da bezala, ez, erritmoak errespetatzia oso importantia da, eta kaso hobetan ba alduntze hain ba bueno, ez, hainbeste gehiago kostatzen dan ba talde hontan ba oraindikan importantegoa izan da erritmoan errespetatze hoi. Hasierako diseinuan nundik eta nola hasi, ba noski Elhuyar eta udalan artean pentsatu genun, ez, egokina zein izan zitekeen, da lehen aipatu daten hiru talde hoietan banatzia, eta hiru talde hoieta etorriko zianake, ba bueno, ba pixkat beraiekin adostuta intzan, baina gero ja prozesu horrazi joan einean askatzen juntzian, konfiantza hartzen, segurugo sentitzen espazio hortan, bueno, segurako argazkik ez dezue ikusiko, bat behar ez genulako batea. Hoi prozesu segurun erabakitako bat izan zen, hasiera-hasieratik argazkik ezateatzia. Dakau, azkeneko nian atako argazki bat, ni ba marrokiarrak oparitutako pañolo batekin, da baino hoi etzan honeak hartzeko maukua, eta noski hola hobeto dau. Baina, esan nahi detena da, ez, esaten denean leku seguru bat, ba, txorakerik ematen duen gauza txiki hauek ere, ez, ba, segurtasun hoi ematen diela beraiei, ez. Eta orduan, hoi zan, hiru talde hoietatik ba seitun ba talde bat izatea pasa zen, baina beraiek erabaki zuen noiz eta noizeren prest horreoteko. Eta aurreneko danok elkartu ginen hortan, aurrenekoan danak etzian etorri, baina ja bigarrengoan bai. Eta ja bukaerarako ja ba danok neharrez buka genuen, ez? Oso prozesu politia izan delako zentzu hortan. Hoi da pixkat gakua, ez? Bueno, ez uste galderia ja juni naizela urrutira, baina izan zian, Bai, hoi da. Hor ja beraiek hasi zian parte hartzen, aukera izan zutelako, ba urrengo saioan hau ingo deu, ez? Eta bueno, ba inditugu, ba meriendak inditugu, bakoitzak bere herrialdeko janari ekarrita. Eta lehen aipatu dut baita talde hoietako batek, hirukoen genunean talde hoietako batek eskatuzun urrengo saiotan ni egotia baitare. Lehen aipatu dut hasiera nizatik ez nintzen egon, aurreneko egun horietan, baina aurrenekoan bertan europearrak eta egoamerikarrak esan zuen eta izarrazatik ez da gelditzen hemen gukin, guk nahi dugu, ez? Eta, bueno, ba, orduan urrengo saio guztitan parte hartu nun, ba, emakume bat gehiago bezala, pertsona bezala, eta
bueno, ba, hoi oso politia izan da. Hori gero erantzungo duzu. Bai. Bale, ez ditu. Zuen egitasmoaren izenburuak berak asko esaten du. Ertzetik erdira. Ertzean diren gaiak, pertsonak, kolektiboak erdira ekartzea, eta hauen ahalduntzea sustatza izan duzu helburu lehen azaldu duzun bezala. Zer edo zein da erdigunera ekarri nahi izan duzuena, eta zein izan da horretarako gakoa? Bueno, hor, lehen aipatu ditut gaiek, ez, ba, alde batetik ertzeko gaiek nahi ginuzten herritarran artea ekarri, ba, zaintza, feminismoa, hor da gaztetxoak, osasuna adinekoa, auzolana eta burujabetzak, eta batetik hoi izan da. Eta gero bestetik, baina igenduna zan, lehen izan deun gu txiki hortan ez, beti-betikok ze hortatik atera eta normalen iriste ez ginen ba, jende eta kolektibona iritsi. Eta hor, nik uste bide honek eukidun alde honetako bat izan dela, parte hartzeko eta parte izateko modu desberdin asko zeudela. Ba, bazan beti bezala, ba, itzaldia eta tailerrea etorriko zan, pertsona hori larun bagoize eta zehatuz, baino beste bazan, ba, azkenen ikaslek egon die egonaldi desberdinetan plazan lanen, osea, plaza lantegi bat izan da, han bertan mozten zituen egurrek, iten zituen behien prototipo edo piezak edo, eta orduan, bai, lantegi bizi bat izaten zan egonaldi momentu horiek, eta orduan, gero baitare bat zeuden ba, hartu emanetako, bilerak eta herritarrak eta ikaslen arte, baino, bai, egon da, jubilatu goizetan, ba, antxe oten zien, lanen nola izien ikusten, edo ikaslek eskolara juntzien, bertako ikaslekin lantzea, edo eskolan txaldetik atera, eta han, komunidade desberdinetako eta jatorri desberdinetako herritarrak, igual oso banakatuta adibidez guaindik bizi geanak, denokai ginen, ikasle hauek plazan zehai die eraikitzen, ez? Da orduan, edo baitare antolatzen ziren, ikaslekin behaiekin, herria fari, tortilla jana, gaztelua irtera, orduan, herritar bakoitze bilatu do bere parte hartzeko era, ez? Eta orduan, sentitu da parte. Eta gero egie da, ikasleen jarrera izan dela, osea, oso talde egin da, lan, tokazitzaizkien, kristoneko beroko, eunek plaza guain di da, kriston beroa pasazue, baino, oso langile, oso jator, herritarrak ikore, eta hoi, igual bada adibidez izan duen muga bat, kabizkuntza, alegie. Hizkuntzan muga hoi ez baleo, eta euskal ikasle, euskal arkitektura unibertsitateko ikasle balie, horre biderkatu ingozun segurunea, parte hartze hori, eta jendea gertuatuko litzaien esatea, hau hola, baino hola igual hobe, edo igual hizkuntzak bizkat zehatu duna, ez? Baino ordu noi izango nuke, batetik gaiek ekartzea ertzetik erdia, bestetik kolektibok edo normalen parte hartzeztun jendena iristea, eta hortako klabea modu desberdinek izatea parte hartzeko. Pilita Xier, asteazun argi duzue olako proiektuak ez direla soilik ateratzen udalaren bultzadaz. Herriaren parte hartzea komunitate gisa ezinbestekoa dela. Dana dela, hemen ere arreta jartzen duzue puntu batean, alderdi honetan bereziki. Denboran, zenbat luza daiteke olako proiektu batek eskatzen duen arreta? Nola lortu prozesuaren lidergoa komunitatea berak hartzea? Nola lortu prozesu hauek ahalduntzaileak izatea eta ez ibili behar izatea udala beti eusten? Bueno, partekatu iezaguzue pixkat ideia horren atzean dagoen gogoeta eta... Nik uste, erantzunik gabeko gogoeta bat ala. Azteko uste, zintzua hori dela, ez da.
Aipatu deun bezala, eta pilik lehen komentatu deun bezala, beti aigea hitz egiten udaletik instituziotik abiatutako prozesutaz, ez komunidadetik bertatik, edo komunidadean bultzadaz, eta komunidadean kompromisuaz datozen prozesutaz, ez? Orduan, udalak maiganean jartzen du behar bat, eta ondoren eskatzen du herritarrak aktibatzea, ez da? Baina horrek denbora bat behar du, eta are gehiago gaur egun gauden egoera hontan nun komunitatea ez dagoen egitura sendo batekin eta iniziatiba sendo batekin, ez? Orduan, alde hortatik irutzen zait, garrantzitsua dela asumitzia prozesu bat, holako prozesu bat martxan jartzen danean, instituzioak rol bat bete beharko dula hor, ez? Sustatzaile, erraztatzaile, eraikitzaile, ez? Zirikatzaile rola eukin beharko dula demora baten arduragatik, ez? Guk jarri deu mai gainean gaia nahi deu komunitate hontan landu, ez? Orduan badagokigu hor ardura bat, ez da? Eta hor badago klabe bat Igorrek bota duna, ez? Jende asko gauza gutxi egiten, ez? Eta bakoitzari nola eskatu aldun hori, ez? Eta gustoko dun hori eta trebea eta abilezia daukan hori, ez da? Eta gero nik uste hor badagola beste elementu bat interesantea dana, eta da azkenean olako prozesuak martxan jartzen ditugunean instituzioak badaukagu, bai teknikari, bai politikariok, badaukagu botere bat, eta hori ez ezkutatzea, ez? Baizik eta mai gainean jartzea esatea, klaro, azke guk nionta dedikatzen naiz, orduak dazkatu entarako baliabidea dazkagu, orduan, gero hori nola konpartitu ezakegu? Nola egin dezakegu zuek ere eskumena edo almena eukitzeko zati batean, ez da? Baina, bueno, nik uste da azkenian badaukagula hori galdera erantzun gabeko galdera bat, zenbat denboran izan lehiken, azkenian herri txikioi gertatzaiguna zaigulako herri handi batek dituen behar berdinak dauzkagula eskala txikiago baten, baina guk berdintasuna landu behar dugu, kultura arteko tasuna landu behar dugu, integrazio, orduan, elementu guzti horiek nola eusten dira, ez dagoenean parte hartza teknikarik, dago, kultura teknikari bat, erdi bat, liburu zaina dana, administrazia dana, eta horrek lotzen du ekipo bat behar dezula eta sarea behar dezula, ez netzat hori klabea da. Osea, teknikari batek ezin du ezer moitu, ez badu moitzen udal talde batekin eta herritarren sare batekin, jendean iristeko, ez? Hori errealitate bada, herri txikitan, osea... Udaleko kideak eranak eta deitzen digutena politikari, baino gea denen egile ez da, gauza guzti, zila jartzen gu aitzegea, eta orduan talde horren norabide bati helduta egingo dira gai hauek aurrera eraman. Zuk udal batean, inok ez zaitu behartuko parte hartzea lantzea, inok ez zaitu behartuko berdintasuna lantzea, baina, bueno, zure egitasmotako parte direnez, egin behar dira, baina ezin da utzi pentsatuz pertsona batek bakarrikan bere lidergotikan hau aurre eraman gudunikan. Herritarrekin hori, talde modu kohesionatu batean ez badegu ezerre antolatzen, zaila da gauzak mantentzea bati bat. Sortu leke, izar bezala, zabat, baina gero jarraikortasuna. Hori da zailena guretzako. Da zaila, baina egon behar dugu. Guk ez badegu egiten ez da egingo. Bakarrik izango gea hori, ez bizitza pasatzen ari dan ikusle batzuk, baina gizarteak baditu erronka batzuk, eta gu behiratu behar diogu, eta heldu behar diogu. Administraziotikan momentu enten sortzen dirala prozesuak, bai. Baina, zer da, hori obatez, egin behar da. Eta heldu behar diogu. Eta pixkana, esperantza, eta gu pixka torragatikan proiektu hau aukeratu genioen ez zantzea, da, gaztetxoekin hasi ikasi dezaten beraiek ere parte dirala eta eman dezaketela zerbait bere herriari. Hori erakutsi behar da. Inok ez digu erakutsi parte hartzen.
Bintzat gure generazioan, oza, oso jerarkikoa izan da dena. Ez dakigu, nintzenek eman digu hitza. Ez dugu izan. Bueno, pues, hoi erakutsi ezagun gutxinez gaztetxoi, ba, hemen digan hogei urtea, pues, igual asko ze sujeto aktiboak izateko aukera izango dutelako. Eta hortan, nik uste guk badegula ardura bat. Hoxe, bueno, azken erronda hola gidatua, gero azken badago ja irekiagoa, gai librean eta bueno, gaileaz gaiai jarriko dizuet, baina erantzunak askoz modu irekiagoan. Azkena da herri txikietako beste bereizgarrietako bat izaten da denak dena egitearena, ez? Oraintxe zaudete txosnan, gero ikuskizun baterako taula montatzen, gero kartela pegatzen, gomidapenak lusatzen. Bueno, udal hautetzi zein teknikari oso ekintzara bideratuta. Dimentzio desberdinak gurutzatzen dira hor, bai, rol teknikoa, politikoa, herritarrarena, ni norberenia. Izarra, lehen pixkataz izara egin diozu kuku ja gai honi. Prozesuaren gakoetako bat izan dela diozu politikariok herritarrekin batera prozesuan parte hartzea eta gainera esan dozu eskaria egin zutela, ez? Alkate bezala, zer eman dizu horrek eta rolak nola banatzen dira? Edo banatu behar dira? Banatu behar dira, hoi, erabaki pertsonala da. Nire ustetan bintzat. Bueno, hoi gako importantia da. Oso zaila da, ba, ipatu dezunagatik gu azkenian herri txikitan danok danian gare, eta herri txiki askotan eta askotan gaina liberazioik ez dago, eta bueno, ni behintzat zorionez liberatuta nau, eta horre bai emateit 24 ordu ontako egoteko aukera ez da. Eta etxian haunian, ba, burukin lanian segitzeko aukera hori emateit. Orduan, bueno, talde hontan ba, bereiek eskatuta gainea parte hartzaile izatiak, ba, gauza, bueno, eskez dau itzakin azaltzeik ze ematen duen horrek. Baino hor bai ez, lehen Igorrek aipatzezun boterea konturatzen zeak gauza askotaz, batetik boterea dakaunak gugea, eta ez politikari galako bakarrik, bezik jaioan lekun bizik galako, ja boteria dakau. Eta antzekotasunak bilatze horrek bai eman digu ba, espazio seguru hortan behintzat, boterea pixkat baikere banatzeko aukera hoi, eta nire bizitza pribatuz, eta nire ezinegonaz, eta nire herriaren desioa aurrian nitun emakume hoiek ezagutziak ere, ba, maila berian jarri gaitu, bueno, saiatu gara behintzat ez, inkonstientiki ba, maila bere horta iristen. Eta gero hor, ba, ni saio hoietan ehuneko unean izarra izan naiz, alegi pertsona, eta beraiekin batea parrein dut, eta beraiekin batea ne harrein dut, eta beraiekin batea alkar besarkatu geha, eta beraiekin batea nire barrena askatu dut. Eta gero nire lana da ez, ba, hortik ateatzen naizenean, bereizketa hoi iten saiatzia. Bereizketa, ba, bueno, ba, neriak horron berdu, eta politika pertsonok iten deu, eta pertsonon izaerok iten deu politika, hoi, bueno, nire ustez bintzat gauza batzuk iteko modua da ni olakua naizelako. Eta gero bestalde, ba, jakin behar dut, jakin edo saiatu naiz bintzat bere izten, ba, emakume batek esalditxo bat bota dunean, ba, politikoki hoi jasotzen baita, horri irten bidea emateko, ez? Eta emakume horrek, ba, bizikalitatea, seguran bizikalitate hobia izan dezan, edo behai gustauko litzaioken bizikalitate hoi euki dezan. Orduan, ba, bueno, hor papel bikoitza bete behar da, baino gakua bihotzian dau. Bihotza jartzen dezun momentutik, ba, gauza hauek erresago egiten diaz, sentimentutik egiten dezunean, ba, bueno, ba, gero badakizu. Eta hor, importantia dana da, bueno, netzako bentzat importantia izan dana da, jabetzian ere botere hortaz. Hemengua izatiaz aparte, eta politikari izatiak emateiten boteria,
ni jartzen duten aletxo horrek zenbat on indezaken edo ikendun. Eta nire aletxue izan da, ba, erabaki hartzia, identifikatutakoan gabezioi, erabaki hartzia, diru jartzia, baina danona dan diru hortatik, eta diru laguntzak eta abar, ba, bueno, borroka hoi itxia hor, eta gero ni neu horreotia beraieko lana izan duelako. Eta hoi da, aletxo bat. Eta aletxo horrek, gero indun ona, bueno, ba, hoxe, azkeneko nien ikusi beste iketzeon, bakoitzak eukizunean aukeria azaltzeko prozesu honek zer eman dion, jaso genuna etzazola pentsa, oinarrizko gauzak dira. Guk jaiogean edo bizigan jaiogean lekun jaiotzagatik ba, gutxitzat ematen dikeun gauzak eta eraberian beraiek bakar-bakarrik entzunak izatia eta bat gehiago sentitzia talde hortan eta ja festatan ba, beraiekin adostuta ekintza batin genuen eta plazan erdigunean egon zian emakume hauek herriko festatan beste herritarrokin batea eta bueno, ba, gauza txiki horiegaz. Beraiei alduntze hortan ba, laguntzen dienak eta segurtasuna lortzen duenak ba, kalea ateatzeko eta hoi ba, batzutan gure eskutan badao. Eta hoi jakitia ba, importantia da eta jakin eta eltzia horri. Eta gero, ba, hoxe, pixkat hortik, gero baldin bada botakoet gehiago. Pili eta Asier, txampon honen beste aldean aurkituko genuke beste ideia bat, herri, eta aipatu duzue baita, herri txikiek dituzten ba, baliabide mugak. Eta auzi honekin lotuta be, gogoeta bat egiten duzu ez, garatzen diren prozesuen bidez, ba, gazte politikek indarra hartzen dute, baina nola jarraituko dugu politika horietan sakontzen, nork eutzi ez badago, teknikaririk ez badago, ez? Aipatu dozu lehen ere hasi. Prozesuak bideratzeko ezinbestekoa da ikuspegi argia izango duen, talde tekniko eta politikoa. A ber, prozesuak euki behar du bere kalitate puntu bat, osea, hau ez da hola asmo bat irek, ba, hasiko geha, osea. Orduan, horretarako egila da, herri txikitan ez dugu baliabidek, ez dugu teknikari, bueno, guk hasi zupatu dugu beste hainbat gauzetan, eta berak badulako ezagutza, eta guretzat ezinbestekoa da orain prozesu izaera honetan hasi gurekin egotea, dudik ez. Bueno, ez da pelota ikia, baina momentu honetan aldundia ez balego prozesu hauek babesten, nik uste oso zaila izango litzakela, herri txikitan, ezer egitea. Dirua jartzea aldunditikan ezinbestekoa da. Ezinbestekoa. Zergatikan, zeren horrek aukera ematen digulako talde teknikoak kontratatzeko. Ez? Zarrak ere esan du, talde tekniko bat beharrezkoa da prozesuak txukun egiteko, ikasteko, guk ere ikasteko, eta askotan ba, norabideak aldatzeko edo beharrak detektatzeko ere bai, eta burua irekitzeko. Adituak dia baliabideak behar dugu, dirua da. Horaxe, otzotzian dirua da. Orduan, aldundiak hori zaintzea, babestea, aldundin ditugu baita ere teknikarik eta hori. Eta oso garrantzitsua tal bat nire ustez, ni bintzat, ja, 12 urte daramate udalean eta izan da politikarien formakuntza. Ni bintzat animatzen zaituztet, aukera dagoen inean, jutea, zeren ikasten da asko. Eta zalantzan jarriko izkitzue gauza asko. Eta hori oso garrantzitsua da. Orduan, baliabideek ez dugu udal bakoitzean, udal handi bat aina, ez dugu, bueno, vale, baina badaude bideak egiteko gauzak. Ba horri begiratu dezagun, ez da? Piskat alde positibotikan begiratu. Badakagu diru laguntza batzuk, landu egin behar dira, lerro hori heldu, eta talde teknikoak hartu, eta ez da. Urrengo
erronka, ba, hori, esan deguna, mantentze zea hortan, ez? Talde teknikoa daude denbora hortan, ez? Diru laguntzai lotuta, programa bati lotuta, pum, martxoa, bukatu da. Hori bukatu da, taldea desage, hoi, ez? Idazkaritza teknikori, o talde teknikori, o profesionale, jim, bai joaz. Horren dakagu, aukera, aldundiko teknikarien gana jotzeko. Eta, bueno, hor bintzat, atea beti irekita uki ditugu, eta ire eskertzekoa da. Hoi da gure goera. Eta kizu tekniko bezala daukasun beste ikuspegi bat. Ez, nire etortzait, adibide zehatzetara ekartzi eta pixkat bi norabide markatzia bezala, ez? Alegia, adibidez, guk gazteekin, gazten parte hartzeko prozesu honetatik sortu dan proiektu bat, da gazte lokal bat. Gazteek eskatu dute gazte lokal bat. Damaki urte bete gazte lokal horren prozesua lantzen. Araudi bat, Hor adibidez, topatzen ari gea, klabea dala, eta batez ere teknikari faltan, ez daukagu gazte teknikaririk, familiak implikatzea. Osa, eta netzat honek ematen dio balio bat lan komunitarioari. Ze ez dira bakarrik instituzioan baliabideak, ja komunitatean dauden baliabideak nola aktibatzen ditugu. Ez? Orduan, hori da norabide bat, ez? Beste norabidea da, instituzio alegia udal administrazioetatik gora, ze baliabide gehiago edo nola lortu ditzakegu. Diru laguntzen bitartez, herri arteko, osea, nik uste hor pentsatzen joan beharko ginakela, ez? Baku, Aiztondo bailaran gaude, lau bost herri, tamaina txikikoak, ostra, nola egin ditzakegu politika konpartitu batzuk, baliabideak hobeto manejatzera eramango gaituztenak, ez? Hor badago, nik uste, ze pentsatu eta ze planteatua. Eta gero noski elementu bat izan behar du dela, boixez, kompromisoa, sinismena, entrega, oza, hori gabe bihotza, ez, hemen izarrak esan duna, ez, hori gabe, nik uste ez dela posible bari, politika hauek garatzia, ez. Baina, netzat, azpimarra jarriko nuke hori, ez, parte hartzeak eta lan komunitarioak dakarrela komunitatea dauden baliabideak aktibatzia, ez da, hori instituzio baina askoz gehiago da. Ira, horrentxe, horren... Arira datorrelako, aurtengo programetako bat eskatu genuna zan, bueno, guk hartu genuen legegintza honetan bizka konpromisoa inguruko herriekin, hainbat gauza, elkarrekin lantzeko, bada garaia elkarri entzuteko, bizika bestela bakoitza bere herrin abertzen bat lortze deun bakoitza gehiago, ez da, eta igual hainbat gauza eta hainbat zerbitzu partekatu daitezke eta ingo dugu orain Aiztondo bailaran beste udalekin formakuntza saio batzuk gaztelekutako eta gazteriko dauzkaten teknikarekin, dauzkatenak, balia gaztelekuko ezitzaileak, loxea, eta parte hartzean formatuko dira momentu honetan, eta horrekin nahi duguna ja lotu baitare, bilduko geha baitare politikarik, eta hortikan aber txertatzea lortzen dugun, mintzat ikuspegi orokorrago bat, ez, bailara moduan, ez bakarrikan astea sumezik eta inguruan. Proba bada, eta oraintxe gaude pilpilean momentu horretan, baina nik itxaropen handia daukatu horretan ere, eta hoi ere gauzatzen da, ba hoxe, baliabidea balima daude, eta kasu honetan baitare Luiarrekin ari gea lantzen, eta bueno, emango ditu emaitza batzuk, eta zintzotasunez aztertu beharko dianak, eta ikasteko lagunduko digutenak, ez? Ba, ideia horrekin lotzen da, ez ditxuri egin behar geodan urrengo galdera. Ikasitakoen artean aipatu duzue elkarlanaren eta osagarritasunaren garrantzia, eta ere akademiko, auzolana eta udalaren arteko aliantzaren potentzialtasuna azpimarratu duzue. Zentzu honetan eta aurreko gaiarekin, baliabide mugekin lotuz, aliantzek, osagarritasunek, elkarlanak, zer ekarpen egin dezaketela uste duzu? Printzipio horietan oinarritzen diren estrategiak aktibatu daitezkeela iruditzen zaizu? Hola, estrategiak eta nik esango nuke, oza, beharra bezalako ikestaula askotan, ez? Eta guk, oza, herri txikitan
eske naitare ezingo genduke bakarrik in, ez? Ordun, bueno, guri igual proiektu honekin ba igual paren tokatu zaizkiu, ba bueno, esatezu, Zaldibi Innsbruckekin nola lotzen da o, eta egia da paren tokatu die hainbat elementu, ba ez, ba bueno, ba plaza berri bat izatea, horre pixkat herritarrengan, ba bueno, sortzen duen sortu dezaken ilusioa, gero herritar bat Innsbruckeko fakultaten irakasle dana eta pixkat justu nahi duna landu ba arkitektura modu eraldatzaile baten eta pixkat beste ikuspuntu batekin nola landu liteken fakultatetan xotil natke aipatzen bat eta gero bueno ba udaletik ba hainbat esparrutan ba pixkat parte hartzea sustatu nahien aitze hori erakundetatik ere ba, bai diru edo bai bestelako babesa jaso izana. Orduan, ba, bueno, hainbat elementu paren egokitu die, baino aldi beren, osea, bestelare ezingo genduke, ez? Eta hor esan dien gauzak importantek, ez? Ba, implikazioa, osea, goiti bera eta analako indalako hemen zerbait izango dala hoi ez da, osea, betik, o bai batzutan udaletik, edo bai herritik, edo hortik sortu behar du, azkenen horrek lotzen dulako jendea implikatzea, eta bihotzoi horre jartzen diolako, ez? Eta hor bai, ba, bueno, behiz errepikatu ingo nuke, baino alegie formakuntza, holkularitza, diru, osa, baliabide ekonomiko, eta giza baliabidek oik beharrezko ditugu, herri txikitan. Eta gero igual, ba, gure kasun baitaren, ondo egongo litzeke, olako esperimentu edo izate honekin, lege babes bat, ba bueno, hain bagauzatan ba euki ditugulako, ez? Jo, ba, zalantzak, ba bai idazkarekin edo bai, ez? Arkitekto udal arkitektokin edo bai pixkat holako esperimentu, gizarte esperimentu berri hauetan ba pixkat ondo egongo litzekena gehiago erreztea. Eta gero ba jo ba igual Euskal Herriko Unibertsitatea edo, ez? Badaude igual hainbat ari lotu daitezkenak ba herri txikin eta bestelako herrin ere eskua jartzeko ba pixkat holako gauzak atera daitezen, ez? Hoi guk adibidez aldibin badakeu baita ere ba beste adibide bat igual entzungo zenuken, baino euskera eta kultura artekotasunen inguruko proiektu eta hoi bai da adibidez BB-tik, ez? Herritarran artetik, herritarrak eskolan, gero eskolatik udala lotu, udala gero UEMA, gero june ba UEZ-ira, ez? Osea, arik lotuz betik eraikitako proiektuk eta nik uste dut ba emaitza honak bere hankas hartze eta bere zeekin, baino bai mezi dutenak edo proban jartzea eta itea eta... Errundak bukatuta eskarrik asko, emandako gogo eta ekarpen interesgarretik, baina bueno, bukatu baino lehen eskatuko dizuet begiratu aurrean duzuen publikoa, hautetzi berriak eta gai hauetarako izendatutako beraien bidelagunak, teknikariren bat baldin badago hasiz aparte publikoan, legegintzaldi hasieran daudenak, eta legegintzaldi hasieran gaudela kontutan hartuta, udaletan herritarren parte hartzea eman dadin, zer esango zeniekete? Hombre, ni dudik ez daukat egin behar da, egin behar dugu, eta jarri behar dugu gure azitxoa gauzak eraldatzen hasteko, ez da? Beste gizarte batetara jotzeko, eta inbeste ni hori egia da, oso individualista bihurtu geha. Badakagu ardura horretan. Nik animatze zaituztet, gaina ikasteko oso eremu polita da, jasotzen dana oso interesgarria da. Momentu frustranteak ere jasotzen dira, baita ere, baina horrek ere erakusten dizu norabideak aldatzen, eta moduk, eta deialdia nola egin, eta pixkate ezbaian jartzen, eta
parte hartu leno esan dizueten atrebakuntza saioetan, zeren horrek burua irekiko dizue asko, eta ni dudik ez daukat heldu behartzaiola honi. Ezin dugu sentitu lankarga bezala, baizik eta alderantziz, ez? Da, beti aiga esaten botere, banak eta hortan, ezak ezer, guazen, ez? Vertikal edo hortatik horizontaltu osun batea, ez da rexa, baina egin behar dugu. Ardura dugu, eta nik dudik ez daukat, oza, nik animatzen zaituztet prozesuak hasi, martxan jarri eta probatu eta ikasi eta aldun dira jor da teknikaria lagunduko dizuenak, egia da. Eta hori ere, ba, guretzako altxor bada eta aprobetxatu behar dugu. Ba, nik hemen, hau bai, ondo prestatu ekarri gata. Ze, hau benetan importantia da, herri batek bakarrik itxiak, bapilik esan duen bezala ez, herri batek bakarrik itxiak ez dakalako gizarte mailan, bueno, aletxo bat bestik ez da, eta orduan zenbat eta gehiago montatzen gean zaldi hontan, ba, gizartian eraldaketa handi gue izango dalako ez, denboran kostata baldin bada ere. Beti hitz egiten deu, ba, batipat politikariok, hortaz akusatzen gea, akusatu gea, ba, hau handikin hitz egiten deula, eta, ba, bueno, gero, ez, ba, kostatzen diala gauza hauek itxia, eta nire ustetan partaidetza zer lerrotasuneko gai bat bezala hartu behar dugu hasiera-hasieratik, ba, berdintasuna hartzen duen bezala, edo euskera hartzen duen bezala, gure herritan, eta alde guztitan, erabaki guztitan, egon behar duen puntu bada, eta landu behar dana, zaila dana, esfortzu ondi suposatzen dulako parte hartze batek, zer esagoa bilagun mai baten iskinan eseita jarrita benga hola ingo deuta aurrea, hoi bai da azkarra, bada hor esaera bat ez, eta esaera eta izaera dana bakarrik azkarrago ingo deu, baino taldian urrutirago iritsiko geha ez da, eta egi da, hoi egi da, eta parte hartze prozesu bateko albideratzeu. Eta programa, elekziotako programa guztitan jartzen deu herria betik gora eraikiko deu, ez da? Eta herria betik gora ola eraikitzea. Parte hartzia eman da, herritarrak parte hartze aktibo izan da, eta bakoitzak bere neurriraino, bere herrimok errespetatuta, noski, baina danai aukera eman da, ola eraikitzea betik gorako herri bat, eta politikariok ere hor egon da herritarrekin batea eserita parte hartze hortan, eta politikariok ere parte hartzeko prozesu horren parte izan da, eta bat gehiago izan da talde hortan. Horrek sinesgarritasun ematen diolako, eta sinesgarritasun gehiago ematen diolako prozesu horri baitare. Eta politikarion beste ardura bat bada baitare, herritarrak zaintzia, eta herritarren bizikalitatea hobetzia. Eta herritarroi entzutiak eta herritarrak parte hartzea aktibo izatiak, bai eragiten du herritarroiek zaintzea baitare. Orduan zaintza prozesu bat ere, bada parte hartze prozesu. Eta gero herrion saretzea, olako forok eta jardunaldik oso importantek dira, herri desberdinetan gauza desberdin asko indialako, eta gauza asko ja inbentauta darelako, eta guzi ibiliko geha hemen orduk sartzen, beste herri batean indakuak gure gana pixkat moldatuta balio baldin badigu, eta ona baldin badagutzako, ba, saretu gaitezen herri danok. Zaldibiko prozesun, uztaileko atxalde bero itako batean, mai inguru bat intzan, herritan indian prozesu, zaintza prozesun, bueno, zaintzako parte hartze prozesun ingurun esangoet. Eta hor parte hartzeko hori aukinun baitarez, seguran ebai plazan eraberritzia, ba, parte hartze, antzeko parte hartze prozesu baten ingurun intzan, bueno, modura intzan, eta Izbrukeko, ba, bueno, bazeren ikaslez aparte, ba, bueno, Izurkuriko irakasleke bai bazeren, eta jende gehiago bazeon, eta bukatu genunean mainguru, ba, gendeen Usurbil, Hernani eta Segura mainguru hortan, eta inguratu zitzaizkigun herritar, Izurkuriko herritar batzuk eta esan ziguten, jo, ze ona, hau Izurkuriko
pentsa ezina da. Bakoitzak beria gordetzen deu izkutatuta ondo, bakoitzak bere meritu, eta ez deu konpartitzen, inundikan inoa, gu aigea ondo naitzen, eta aber, eta gaina bestek baino hobeto itxea, ez, lehen pilika aipatzen hori, ez. Eta hemen, jo, ze naturaltasunekin plaza baten nola konpartitu dezuen itxena izatena, ez, eta gaina gonbidatu besteke bai, ba, itxea, ba, berdina. Hirurok hortako etorri geha honea, esatea posible dala, ez dala erresa, baino posible dala, eta norbaitek antzeko prozesu bat itxeko asmo baldin badaka, inundik zalantza gabe hemen garela. Hemen garela, ba, guk indeuna azaltzeko, dakaun dana ematek, adirazteko, laguntzeko, eta oize, horrek albideratuko herri hau, ba, pixkanaka, pixkanaka, parte hartzailegoa izatia, eta ni hortatik, ba, hain urgentia dan gu horta, ba, pausoak ematen jutia, aleka, aleka. Baina aleka, aleka, herri txiki, txikiok daka hor giltza, ze haunditan asko zezailagoa da, eta orduan txikitik haundira jun behar dugu, eta orduan jabe izan behar dugu. Osea, hoi garbi euki behar dugu. Gure eskutan da ona, in behar degula. Eta nahikoa izango edala. Ba, hoxe, aprobetxatuz Mikel Hementzarela aurrian, asko aipatu dan baliabide eza, ba, hoi, herri txikiotan teknikarik ez dakau, gai, bueno, teknikari dazkau oso gutxi, eta noski ba, parte hartzekoa, egun batean etortzen, ba, azkena etorrikoa, eta oso importantia da, ba, politikari implikatuko eotia hemen, ezinbestekua, baina politikariok epemuga badakau, eta urrena datorren politikarik ez dakiu ze sensibilidade eukiko dun, eta, bueno, ba, gauza arrazoi asko gatik, hau, ba, moztu inliteke ez. Orduan, alde batetik bai da importantia prozesuk diseinatzia horrekin kalkulauta, eta prozesu hortan alik eta gehien alduntzia herritarrak, ba, gero tirada eukiko ez duen politikarioi edo teknikarioi ez dakanean ebai aldunduta sentitzeko, eta esateko, jo, ba, benga, jarraitu ingo dugu honekin, ez? Prozesu horiek, diseinu hori eukitzia, eta imaginauko zuen bezala, ba, diru gehiago behar dugu. Apuntau, apuntau. Ez ditu edo hasi... Botate txapiakin. Eta, ba, bueno, igual, bai main gainen jarri, ba, lehen igual aipatua begira da, ez, ba, partaidetza begira da hoi izateko, eta nei horrek asko launtzeit, aurre eta gaztetxok hortan oso, ba, gu, bueno, gu ni gutxixo, baina ja zartxeok eta partaidetzan kultura, ba, ba daukeuna dakeu. Eta, ba, bueno, aurre eta gaztetxok ikusten dituzunen ez, ba, hor bustitzen da, lokazten eta hankas hartuta altxatzen, ba, nik uste doi dala, ba, hoxe gomendatuko nizueke, alegie, arlo hontan, ba, berdin zueke sartzeko, eta lokazteko. Eta, ba, oain izarrako goa ekarri dit, azkenen, hau ez talako, bueno, guri, ba, ondo atorkiulako, gustatzen zaigulako, edo, osea, bat, herritarren eskubidea bea dalako, eta bestea, beharrezkoa dalako, osea, gu hoi, ez, difuminatzen nahi da, deseiten nahi da, eta urgentzia dake, ba, horri erantzutea, eta zu gizarragoa ekarri diazu, adibidez, Xotilek prozesu hau han bertan intzezaken. Baino esaten du ez dala etzola noski emaitza berdine izango. Zeratik ba bueno, han igual instituziok, unibertsitateek, baliabidek dana jarriko lituzkea, baino falta zaiebeak esaten dunez, ni naiz jo noi antolatu behar gendu, baino ez ginen horta iatu. Falta zaie, ba, gizarte sareoi, herritarrakiko harremanoi, ba, hemen oraindik beintzat euki duena, ez? Herri txikitan oraindik beintzat ba badaukuna, ez? Eta ordun ba hoi estedin pikuta jun han juntzaien bezala, ba, nik uste dut hortako garrantzitsua dela ta animo.
eta hemen gare. Asi zerbait gaineratu nizu. Nei, etortze zait, pilikin hitz egiten detenian, ez? Ze zentzu daukan iten nahi gean lanak eta zer didan garrantzitsua, eta nik beti zaten dio eta ez den nahi saio hau bukatu ikuspegi katastrofista batekin, baina uste katastrofeat denok ikusten degula, han aurrian, sistema honek ez du itxura honik, ez? Eta nik beti zaten dio piliri, sistema lertzen daneako gertu harrapatu gaitzala. Gertu, eta elkarrekin jarduteko almenarekin, ez? Almen hori gaituta, ez? Trebatuta. Uste bet hor dagoela lan komunitarioan klabe handietako bat, ez? Alegia, ikasi dezagun diferentziak kudeatzen, ikasi dezagun gatazka kudeatzen, ikasi dezagun entzuten, ez? Eta nola bisible egin daukagun kapital soziala, ez? Ze urte askotan zer komplikatu, ez, zure kaxe intzazu. Dakigunean, kriston kapital soziala daukagula eta elkarrekin almen handiak dauzkagula, ez? Orduan, herri txikiek hortan altxora handi bat, nagazuten, ni emozionatuten naiz, nien ez herri txikikoa, eta herri txikian lanian hasi nahi zen nian, netzat hori da, ze herrexan komunidadia, hostia, laudeiekin bi zerakin, ez da? Eta hori, izugarrezko altxorra da. Orduan, usteet, aukera eta beharra badauzkagu, eta seguraski laguntza beharko deu, eta alde hortatik azpimarratu bi alde horiek baita ere, foru aldunditik nibintzat kriston babesa sentitzen dut, eta beti atiak irikita daude, eta aldi berian gehiu eskatzea gatoz. Orduan, bueno, ba, hoxe, animatu.